Kaixo berriro. Aurreko atazan landu egin duguna izan da aurkezpen bat egitea. Orduan nik Gama programa erabili dut. Gama programa hau da, aurrekoan egin ditudan aurkezpenak. Klasean orain momentuan lantzen ari garena da surtidoa. Erronka baten daude eta orduan denda baten aldaketak egin behar dituzten moldaketak. Eta orduan oso garrantzitsua da zenbait kontzeptu ondo jakitea. Eta, surtidoarekin hasi gara, eta aurreko atazan egin dudan bezala, hasiko naiz. ChatGPTri eskatu diot, oingoan, ataz honetan egin behar denez da, pertsonalizazioa, egingo dudana da, aurkezpen hori aurrekoan prestatu dudana, ondino eta pertsonalizatuagoa egin. Zer esan nahi du honek? Bi pertsonalizazio mota egingo ditut, gustuen arabera. Alde batetik, guk saiatzen gara ikaslei praktikak bilatzen haien interesen arabera, eta gehienak salmentan ziklo batean daudenez, dendara joaten dira, eta bi denda mota ditugu batez be. Kirol dendak edo baita ere, kale arropa dendak, kale arropa edo arropa urbana esaten dana, ez? Gehien gustatzen zaiena da. Orduan, pentsatu dena da, gero horretan lan egingo dutenez edo praktikaldia bertan, matematika horietan zentratuko naiz, ez? Eta pentsatu dut, aurkezpenak pertsonalizatuko ditut. Alde batetik eskatuko diot ChatGPTri teoria hori lantzea, baina adibideak eta gero aurrerago argazkiak eta pertsonalizatuko dugu ikasle horientzat erakargarriagoa izateko, ez? Orduan, gero praktikaldira arropa denda batera joango direnak, erabilian izango dute, edo kirol dendakoak ere, ez? Kontzeptuak ikasiko dituzte, eta gero praktikan ipini ahal izango dituzte. Orduan, alde batetik, hau da ChatGPTri eman diodan pronta, izan diot, coge el rol de profesor de FP de un ciclo de grado superior de gestión de ventas y desarrolla los siguientes puntos. Quiero que pongas muchos ejemplos de los conceptos sobre una tienda de ropa urbana. Eta jarri dio lehen bezala zeintzu diren landu nahi ditudan kontzeptuak, eta hau da berak bueltatu diena. El surtido en el punto de venta, kontzeptua, baina gero fijatzen bazarete adibideak oso ondo daude. El surtido estará formado por camisetas oversize, sudaderas con capucha, pantalones cargo, gorras, sneakers, erabiltzen dituen adibide guztiak, bai dira arropa denda batenak. Una tienda de premium, igual dira, tendrá un surtido más exclusivo, eta dira denda batzuk, haiek erabiltzen dituztenak, edo haientzak ezaguna diren adibideak, hauek ere dira, haiek arropa erosten duten dendak, bezero mota adolescentes, que buscan moda rápida, precios asequibles, ere saiatu, ChatGPT gainera erabiltzen ditu, haiek erabiltzen dituzten hitzak, baita ere, hemen prontan ere jarri alzaio, ponme ejemplos que conozcan chavales de tal edad, baina, jarri dudan estikloa, berak ere, nik uste dut nahiko ondo dagoela. Orduan, hau kopiatu dut, egin dudana izan da Word bat, ChatGPT bidali, bueltatu didanarekin, hemen jarri dut, kopiatu dut, el concepto de surtido, eta orain joango gara berriro ere Gamara. Eta lehen erabili dut, hau, crear nuevo desde inteligencia artificial, eta pronta berari eman diot zuzenean. Orduan orain forgatuko dugu importar, bai? Ze ni nahi dudanez erabiltzea hitzez hitz ChatGPT bueltatu didana ze oso interesgarria iruditzen zait, erabiliko dut hori. Hau zen, tema 2, orduan emango diot kargatzeari, eta aurkezpena, continuar, eta hemen agertzen zait, hemen ikusi dezakegunez, agertzen zait teoria guztia, ChatGPTek eman didana, eta hemen argazkietan bai botako diot instrucciones adicionales, bai jarriko diot. Quiero que utilices fotos realistas de tiendas de ropa urbana para la presentación. Adibidez, donde se vea claramente
el surtido de una de estas tiendas. Bai, presentación. Eta ikusiko dugu zer bueltatzen diran. Generar. Emango diogu a generar. Vale. Vale, hasi daia sortzen, aurkezpena. Eta, bueno, hemen ikusten dugunez, arropa denda bat ateratzen digu. Urbana, berak ulertu du gehiago, bueno, arroparekin lotu du. Osa, arropa, kirol estilo arropa horrekin, ropa urbana, baina, bueno, argazkiak ez daude txarto. Gero adibideak ikusi dugunez erabili ditu beste programa, osea, ChatGPT emandakoak. Hemen departamentuak zeintzu diren, sekzioak, kategoria, familiak, ikusten ditugun argazkiak ere interesgarriak dira. Baina, bueno, nahi izango bagenu ere, edo ikusten badugu argazkiren bat ez digula konbentzitzen, edo zeo bea topatu genezakela, pues beti ere joan genezake beste programa batera, adibidez, hau da Dipai, eta honek ematen ditu argazkiak, nik adibidez hemen esan diot. Quiero una foto realista de una tienda de ropa urbana, adibidez. Esan alnion zeo zer konkretuago, pues jo que sé, de un surtido edo dana alakoa. Eta hemen agertzen zait, hau. Bueno, pues argazki polita denez, iruditzen zaidanez interesgarria dela, hau geizten dut. Eta, hemen dago deskargatuta, erabiliko dut, orain gamara noa berriro ere, eta ikusten badut, hau adibidez, ez didala konbentzitzen, kenduko dugu, eta jarriko dugu deskargatutako argazkia. Aibala letxe, orain ez dituzten. Hor, bueno, jarri dugu hor erdian, baina moldatu daiteke eta jarri gu nahi dugun tokian. Hemen ez badugu nahi, albo baten nahi badugu, hor, lehen zegoen bezala. Vale? Osa, ikusten dugunez, gama ere gero moldatu daiteke. Bai testua, zein argazkiak, orduan, nik gehiago pertsonalizatzeko, pues, joango nintzateke ona, eta pues, argazki konkretuak eskatu, ez? Eta, bueno, hau deskargatzen dugu, exportar, PDF, eta badaukagu gure aurkezpena denda urbano batena adibide hoiekin. Gero, beste pertsonalizazioa erabaki dugu izango dela kirol denda batena, orduan berriro ere hau utziko dugu pentsatzen eta berriro ere joango naiz ChatGPTera. Eta, behitu, ja deskargatu dit, aldatuko diot izena, vale, deskargatuta. Eta hemen jarriko diot berriro ere. Coge el rol de profesor, de un fin de concepto sobre una tienda de deportes. Eta hemen berriro ere aldatu dizkit adibideak, eta ja surtido utilizar zapatillas de running, bicicletas, orduan berriro ere guztia kopiatu dut Word batean, montaña, equitación, natación, hemen daukagu, eta berriro ere joango naiz gamara, hasierara, erabiliko dugu importar, berriro ere, importar deia, berriro ere kargar un artxibo, orain izango da kirol denda batena, berriro ere, hemen berriro ere argazkiak pertsonalizatzeko eskatuko diot, hemen esaten digo, agrega palabras clave adicionales, esango digo, quiero fotos realistas sobre tienda de deportes donde se vea el surtido de diferentes deportes, bai? Eta ez dakit, pues jarri dezaket hor kirol ezberdinen hitzak, nahi dudana, eta berriro ere emango diogu generar, ia zer gertatzen den. Ai, bai badago.
listo. Hemen ikusi dezakegu, itxaroten dugun bitartean, hemen departamento mujer, textil, ropa de yoga, mallas largas kompresivas izango zen zu familia, eta ber zer ateratzen digun. Eta hemen badoa, bueno, hemen ikusten dugu aurreko argazki berdina atera digula, baina hemen ja adibideak badira Decathlon, behitu hemen ja da kirol denda batena, Decathlonen itxura daukana, hemen ja agertzen dira kirol ezberdinen materiala, hau ez bazaigu gustatu lehenengoa, ze bestearen berdina bada, lehen egin dugun bezala, joan gaitezke ona, eta esan quiero una foto realista de una tienda de deporte. Aber zer agertzen den. Baina ikusten dugunez, pues beste guztia nahiko ondo dago. Parkatu, hau da. Hemen ikusten dugunez, beste guztia nahiko ondo dago. Hemen ere kiroleko gauzak erlazionatuta dago. Orduan, aldatuko dugun bakarra izango da lehenengo hau. Eta ber, behitu, pues agertzen zaigu pertsona bat, ez dakit, igual baloncestozko saskibaloiko perlota batekin, pues hau jarriko dugu. Venga. Eta jarriko dugu tipo hori. Bai? Orduan berriro ere, ja gustatzen zaigu geratu zaigun aurkezpena, emango diogu exportar, PDF, eta baditugu bi aurkezpen pertsonalizatuak, bai adibidekin, zein argazkiekin. Eta ikusi dugunez oso erreza da gero aldaketa txikiak egitea, eta, pues oso interesgarria da aurkezpenak egiteko, eta ez izateko oso bizualagoak izateko, eta motibagarriagoak gure ikasleentzat. Emango diot gordetxeari, aldatuko diot izena, listo, eta listo, eskerrik asko.